Hau ez doa errekan bera, hau aingura da. Errekara jaurti eta bertan ondora. Laugarren aldiz, Bilbon loratuko da Euskal Kultur Garaikidea. Hori da loraldiaren helburua, ez da? Gaur egungo sormenari plaza bat ematea, ez? Eta horregatik, 22 egunetan, martxoaren 5-etik, martxoaren 26-ra, 30 ekitaldi antolatu dugu, eta ekitaldi horiek danetariko daukagu. Badugu dantza garaikidea, euskal dantza, badugu musika, musika estilo guztietan, rock, pop, rap, beatbox, badago antzerkia jakina, ezin zuen utzi egin, badago arte plastikoak, badago zinema, hor begobikari hori egingo diogu omenaldi txobat. Beraz, hemen dator kultur uholde bat, ez? Kultur uholde moderno bat, azkenengoarekin. Eta, bueno, pixka bat Bilbon zehar edatua, Bilboko erdia hartu dugu, Bilboko bihotza 20 aretotan egongo gara, eta egunero gutxienez emanaldi bat edo 2 ikusteko aukera. Eta ikusteko baino emozionatzeko aukera. Hori da egin behar dena, ez da, kulturarekin emozionatzea. Eta nik uste dut aitzaki asko egongo direla emozionatzeko.